Ez ziren nire arnasak, hori ere esan behar dago, hor saiakeraren bat edo beste. Horren sartuko naiz, ez. Kantuaren arnasak ziren, perkusio mota bat, esango dugu gainera, perkusio oso desberdinak ere belitu, disko honetarako, hortzen mugak zutan honetarako, armola, bezala orkesten denak, Claro, Aritz Mendiola da, atzean dagoena, agurtuko dugu bera. Kaixo Aritz, zer moduz? Kaixo Raspaldiko zemuz. Ondo tazo. Oso ondo, posik. Bueno, esan dudana, armola bezala aurkeztu ezarela, eta olako, gauza desberdinekin. Klasifikatzeko oso zaila den lan batekin, baina gustatzen zait hori, horrek esan nahi du, esplorazio lan desiente egon dela. Baina ze gaitezen hasiera horretatik, armola. Armola, bai. Karo, nik armola, hola ikusita, esango nukean mola, akronimo moduan, claro, ez du enez gai izango deszifratzeko erabat, Bai, osea, bai egiten du akronimo bezalako, ez da, Armola, Aritz Mendiola, ez da, hori ba. Kasualidadez, egon nintzen bilatzen, eta buru hauste nahiko eukin dituen gainera izenakin, eta jente askokin hitz egin da, baina beti zegoen izen hau Armola. Armola da nire birramonaren birramonaren baserria, Bolibarren dagoen baserri bat da, orain ikuste dut ja dagoela lau hormak geratzen dira, baina da baserri hauetako bat, ez dena inoiz erronobau ez ezer, eta hor dagoena, eta nahi nion egin, nire birramona hil zen, nire itxizak zuzkanean 4 urte, eta nahi nion egin nola baiteko, nire genealogiari dodana dalako, horrelako keinu bat, eta Armola gustatzen izan hitz bezala, eta derrepente zan, Armola, Aritz Mendiola, perfecto, ya está, palante. Begira, era kasualitate bat, ez? Ematen dena, eta gainera hori, ez? Horregatik ez, asko gengon, Armola, zerratik da? Bueno, ja, azalduta geratzen da. Bueno, esan dut, esplorazio lan desentea iruditu zela dagoela, egin dituzun, orain arte egin dituzun musikan, egin dituzun beste gauzen, nasketa gehi zure alde intimoa batzen direla, esan dezakegu? Bai, esan dezakegu. Osea, karo, nik, badakizu, sintetika, mixtetika, hasi nintzen, duela 4 urte, eta bertan, musika elektronikoaren inguruan, ni baneukan, musika elektronikoarekiko harremana baneukan, baina ez hainbesterako. Eta, karo, Berlinen egon nintzen bizitzen, eta sintetika, mixtetika orain dena, horrela esaten dut, bakizu, sintetika azkenan lapurtu zigutela izena. Baina horrekin asko ikasi nauen, karo, klub asko janditut, DJ asko ikusi ditut, mundu osokoak gainera, eta nolabai nahi nauen hori islatu, bai, oza, ikasi doan guztia, ezin nauen alde batera itxi, eta hasi nintzenean oindala 2 urte produzitzen, hemen etxean, naturalki urtetzen zitzaidan horrelako baseak egitea, eta experimentatzea apur bat soinuekin, ez bakarrik teknoa edo bomboa negras esaten dena, bai, experimentatzea nahiko soinuekin, bai. Hemen ez, elektronikako hainbat teknika entzuten dira, ez, kantu honetan bertan, basean, ez, oinarrian, batez ere perkusioan, esan duguna, ez, arnasan ez hori, baina mozketa horiek, ez, txopeoa badago, ez da bomborik apenas entzuten badago, baina ez da bombo gogor bat. Hori da, bai, oza, gehien bat dira, ritmo apurtuak esango genduna, ez da, eta baina inauen, intro honetarako horrelako zerbait egin. Beti hori, zuk esan duzun bezala, intimitate hori transmititu nahi nauen, eta nintzen hori jolasten, ez da, nik ez dakizkit ondo margosten bateriak, eta orduan erabiltzen ditut interneten bilatzen dituan pakak edo jendeak ataratzen dituen drum loopak eta horrela, drum loop, eta batzutan botatzen ditut anglosajoika itzela, baina gero drum loop,
Ez, baina, eta orduan, hasi nintzen horrela, eta gainera, abesti hontan dago gauza oso, berezi bat happy accident esaten dana, hasieran hasten dela ritmo batera, eta gero mugitzen dela, eta egiten duela nola baiteko igoera tempoarena, nahi gabe urten zitzaidan. Eta esan hauen, ostras, que guapo. Eta hor geratzen da. Eta gero bai, erabili ditut, soinu tribaloiek, etxoritxoa, no seke, eta arnasa, pues hori, Imogen Hip eukinoen asko buruan, horrelako artistak, Bjork eta holan, pues, asko experimentatzen duten artistak gauza horiekin, eta txopeatzen jolasten, hau izan zen gainera, lehengo abestia, holan jolasten hasi nintzen abenetan, gauza horiekin, eta errepente hasi nintzen, ostras, hemen arnaz bat, hemen nota bat nira botzarekin, ze erroa, diskoaren erro handia da abotsa. Askotan ez dago bajoaren lineari pez, abesti askotan, de hecho, ez dago bajo linearik, baina ze nahi nion abotsari eman, ze nik produzitzen dakit, dakidana, ez dakite, ez naiz profesionala, baina, ahotxe kateak, vocal chain esaten dana, ahots katea egiten, ikasi nuen YouTubeko bideoetatik eta horrela, cosas que te interesan, no? Azkenean. Eta hortik hori da erroa azkenean gehien bat. Bai, lehendabizeko kantuak ez dakit horrela, baina pixkat bakardadea hitz egiten duela iruditu zait. Bakardadea sentsazioaz behintzat. Bai, meloia, zabaldu dugu. Bai, bakardadea nik sentidu izan naiz oso bakarrik urte hauetan, bidaiatzen ibili naizen urte, ez naiz egon bakarrik inoiz, hori horrela da, baina batzutan ez ara bakarrik egon behar fisikoki sentitzeko bakardade hori. Eta ni adibidez, Korean nengoenean, lehengo hileetan oso bakarri sentitzen nintzen, eta bai badago bakardade horren kutsua, baina, karo, nik ez nauen hortik egin irakurketa. Nik egin nauen irakurketa, musikan ibili izan naiz, telebistan ibili izan naiz, ez dakiz zer, eta sanapur bat, oihu bat, ez da, galdetzera, aber non horregondan inoiz entzuten egindo dana, beti hori beldurro hori, no? Hori ere bada bakarrik sentitzeko modu bat, Hori esan nahi dut, azkenean, esposizioan egon zara, jendeak ezagutzen zaituela badakizu, baina gero ez, esate duzuna, oso ondo, baina kaso egin didazue. Bai, hori da, eta ez hori bakarrik, gero badago hor letra bat, dagoena ez da berririk, ez da herririk hemen. Eta hortik bebain nauen bota, diskoak badauka, tono politiko bat ere baina nion eman diskoari, gaur egun, bizigare, horregari ditzen da, hortzen mugasutan bebai, horrela ikusten nabenik mundua nola bait, eta bakardade hori bebai, nola bait, herriarekiko eta berriak beti direla berdinak, ez dauela benetan berri gizatasun punto hori daukan berririk edo ez dau egirik eta ez gara ulertzen gure artean, eta hori da nire min handiena diskoan zehar da eskarela ulertzen, eta nik nahi izango nagoela ulertu alizatea danon artean, ez da ezberdin pentsau. Beranduari dator atzetik, nire goratzen dut asko, ez dakit, Café del Mar, eta horrako kontuak, txilautu musikako kontuak. Ez dakit inoiz egin duen inork hau, nik bataiatu dut, nire paranoia da, deep drum and bass, iruditu zait. Hau da, deep housea eta drum and bassaren arteko nasketaz badago drum and bassa, baina badago deep housearen kutsu hori, ez? Kantu honetan. Hori da, bai, kanta hau nik zatitu nuen 3 ataletan bezala. Lehengo atala dala, UKG Yuki Garatxetik, drum and bass hori, drum and bassa baino gehiago, drum and bass izaten da 170. Hori da, bai. Zan gehiago hori, UKG asko gustatzen zait, asko, gainera entzun dituan DJ-etatik, eta me flipa, eta produktoretatik, dago, de hecho, produktore oso guapo bat Muscat deitzen dana, asko gustatzen zaidana, eta hortik atara nituen ideia hau, ez da? Eta esan, lehengo zatia UKG izatea, bigarren zatia sartu bombo bat beltzetara bakarrik, eta gero apurtzea, como esan da, introdukzion... Ekorapiloa eta askatzea, ez? Eta askatzea, hori izan nire ideia honekin. Eta horregatik bebai dira, azkenan geratu zetean 5 minutuko abesti bat, klaro.
Ba, eta azken zatian, ba, egia, olako apurketa bat badagoela, eta perkusio festa bat, ez, bukaeran berriz ere. Hori da, bai. Agertzen dira hainbat gauza. Da basua, kantu honetan. Hemen bai badago linea bat, bai, bajo linea bat. Bai. Interesgarri xamar gainera. Bueno, berandu deitzen da, ez dakit sormen krisiaren zera hori ere badagoen hemen, ze hor momentu batean esaten duzu, kantatzeko indar falta zenuela. Eta hor, bueno, nola baitere trantsizio bat egon zen, zinen, kanpora joan aurretik, bi taldeak martxan, ez? Bai. Eta batean elektronikara egiten duzu salto, hau ez duzu kantatu beharrik. Claro. Hor, benetan egon da, sormen krisia edo identitate krisia ere bai hainbatean? Identitate krisia. Sormen krisia baino gehiago identitate krisia. Sortzen ez dut inoiz, ez naiz inoiz gelditu. Sortzea beti sortu dut, edozein momentutan, bai, YouTubeko baseetatik eta horrela, edo gitarrarekin edo analakoa, beti sortu izan dut. Berdinen egon nintzen eraman nuen gitarra, Koreara ezin izan nuen eraman gitarra. Eta hau dator hori, sentimendu hortik, identitate krisi horretatik, ze, klaro, ni azten naiz egiten sintetika, eta ni azten naiz vibratzen ezberdin musikarekiko, ez da, edo industriarekiko. Nik astran egiten dudanean lehengo Gernikako jai hori, flipau egin nauen, esaten nauen, ostras, bambalina artetik ere bai, ze ondo sentitzen naizen, eta ze beteta sentitzen naizen hau egiteagaitik, eta gehien bat, zer gaitik egiten gendun, ez da, dantzaleku segura egiteko, ez da, gizertatila ikustu zuzor, oso eskertuak bebai, eta nik hor vibrau nauen ezberdin, eta hor ja, nire buruko kimika agian aldatu zan, edo zeuser, eta hasi zan nire transizio hori, ez da, eta ja, joan behar izan nintzenean Seulera bizitzera, nik eseterrekin egiten dut apurketa nahiko mingarri bat, danontzako izan zen nahiko mingarria. Hortaz agian gero hitz egingo dugu, ze badago besti bat horren inguruan. Baina orduan, karo, nik sentimendu hau berandu heltzen naizela, nik 25 urte betetzen ditut, 25, 26 betetzen ditut, eta ostras, aztena sentitzen, nik igual hau jente askok sentidu dagoena da igual ze edadetan, ez da, baina berandu noala gauzetara, ez da, egin ditut hainbat gauza, baina de repente paroi bat eukidot artistikoki, eta beldurra daukat berandu noala gauzetara, eta nik ja ez dakit egingo abestuko dan publiko aurrean gehiago, eta hori ja, oso mentalizauta ja, bale, jazta, amaitu da nire karrera abeslari bezala, sakabo, amaitu da, eta mendik aurrera, izango da beste modu batera nire musikarekiko erlazioa. Baina, gero indarrak agertzen dira, ez da? Inoiz ezpada etorriko gera dadila, baina, etorri da. Etorri da, ez? Ze, hau, idatzi zenuenean, ze izan zen, gerora edo momentu hartan idatzi zenuen? Gerora, reflexio, bertan idatzen hauen bozeto bat, lako zerbait, baina hau izan da reflexio bat horrekiko. Ados. Bai, galdetzen, ez? Claro, gauza, ze puntutan idazten duzun, eta gero ze puntutan kaleratzen den, ez? Ze hori ere aldatzen da. Bueno, zatitxo bat entzengo dugu, esan da, zela, berandu egin kantua da. Bueno, hemen ja esango dugu, ez, tekneroago, jartzen dela, edo jauseroago, ez? Igizero usuaia, pixka bat hortik da, ez da? Osa, enekien nola egin gauza tekno ilunagoa, bueno, bai, jakin agian bai, baina zitzaidan urtetzen, ez naiz bezorrelakoa personalki. Gustatzen zait, baina naiz, ez da nire isla argi bat. Orduan da, hori, jauseroagoa, baina gero bai, justo, gainera, amaierako zati hontan, hori gera dialazan, eta gero, amaitzen zan, eta ez egoen letrarik hor. Eta gero, handik eta hile batzutara erabaki nagoen sartzea esaldi hori, ez da, hemen ja ez da inor berandu egin altzait.
horregaitik ez da sentitzen duelako, utxune hori nire taldekideak ez eudela nirekin, neukala ekipo bat atzetik, eta hemen ja ez da inor, pues, berandu egin zaitala ez, baina, bueno, pues, aurrera danekin. Bai, ze guztia ez du esan, baina guztia zuk egin duzu. Bai, ekoizpen, bai, dana nik egina izan da, bai. Dakidan gutxiakil, egin dut, bai. Bai, ze hori ere. Horregaitik, nik badakit, nasketa eta masterra direla, pixka bat, pues, bueno, jari, guai, osea, dakidan moduan egiten eta ez direla honenak, baina horrela nahi nuen atara ere, bai, osea, kutsu horrekin. Bai, ze, horre kasi egingo zenuen, noski? Hori da. Nahazten, bueno, nahazten beti esaten da, nahazten gutxi gehiago asma dezakegu. Gero master bat egin eta ondo ateratzea hori, hor ja... Jo, baina gaur egun daude beste erraminta master bat egiteko edo, bueno, gauzak egiteko, nik erabiltzen, mira, hau esango dut horrela, nik erabiltzen dut mobileko aplikazio bat, BandLab, BandLaben nik grabatzen dituen ahotsak eta horrela, gero azkenengo bestia justo hor dagoela grabatuta, itzengo horren inguruan, eta BandLaben dago, oindala gitxi sartu zuten masterra egiteko erraminta bat. Ados. Eta esonak ete kagas. Begira. Bai. Hau da, zalantza bat dituzu, probatu, Hori da, osea... Eta gero ez pasara konforme geratzen orduan ja ikusi, ez? Orduan ja pageu pertsona bat, edo diru badeko zu, bai. Hori, ez? Bai, bueno, maketatxo bat egin nahi batentzako adibidez, ez? Perfecto azteko modu bat dela. Bueno, hortzen mugak zutan, kantu hau bitxi eritzen zait oso, batzuetan berriz ere badago draman baseko joeratxo bat, perkusioan, kaja oso filtratuarekin, eta hori guztia, baina pianoak eramaten gaitu beste norabait, baina niretzako kantu honetan laukaturen espiritua dago, punk espiritu hori dago. Ai, begira. Hasieran entzuten nuenean, riff horrek akaso eramaten hauelako, eta melodia motak, progresio motak, eramaten hau oso kantu hori, teenager estiloko musika horren zerara eramaten hau. Bai, un poco Owl City Fireflies. 10 million fireflies. Bai. Osea, estilo hortara, ez da, bai bada, drum and bass, breakbeat, ez dakit, nik ez dakit oso ondo ze. Ez que hor daude, mugan daude. Hor mugan dago, ez da, ritmo gaitik agian esango gendun, ez dala breakbeata, baina bai badala tutuka. Hori da. Eta bai, oso interesgarria, bueno, nik argi neukan, ikusi nituenean abestidanak, hortzen mugak zutan, mezuagaitik eta bai soinuagaitik nola egiten zaben, jazta, hau da diskoaren izenburua eta hau da nahi dodana nik erakutsi nire hori berrirako, ez da? Focus tracka esaten dena, ez? Ez nekien horrela esaten zela, bai, focus track. Me gusta. Hau da, diskoa zentratu behar den kantua, ez? Bai, hori da. Gainera hori da, osea, honek ez dauka basulinarik ez ezer, eraman nion nire lagun jeltxuri bai, eta jeltxuk entzun zauen da, que locura es esta, ¿sabes? ¿Qué es esto? Si no tiene ni... Ez dauka estruktura hegemoniko bat, ez dauka como... bajorik ez ezer, ez da, hola nahi oso bigotea, eta nik, eske, hola, me suena bien, orduen... Eta fijatzen baldin mazara egia da, zuk zure buruan, askotan hori bada, kenduta ere, zuk irudika dezakezu. Hau, ariketa polita da, ez, basulari bati emateko, basulari desberdinei, egin honekin basu bat. Eta zer ateratzen den, gauza desberdinak ateratzen dira, baina gutxi gora bera bide bat irudikatu egiten duzu, ze kantu honetan irudikatzen duzu. Bai, hori da. Bai, nik uste dut, osea, bi lupoiek egiten ditudanak, bai pianoakin eta bai gitarrakin, nolabait egiten da, egiten duela nolabaiteko hori psikologikoki entzuten dela linea bat, bai. Naiz eta zuk ez duzu linea jarri, norberak bere linea irudika dezakela. Hori da. Bueno, akaso bat ematek esango du, zari erabek esaten. Bueno, akaso ez dugu lertzen, ez gait, baina... Esplikatu duzun moduan, baten bat hasiko da, bueno, bai, badago. Agian bai, edo agian estan flipauz, bai. Baina badago hor zerbait. Bueno, gerra garaiak, nola ditere, aipatzen dituzu, bueno, gerra garaiak nigen jarri dut, gerra garaiak hauek ere bai. Ze gerra garaiak, atzera egiten badugu denboran, ez dira bukatzen.
Ez dira bukatzen ez. Eta uste genuela, baietz, edo bake, bueno, eske bake punto baten noiziko. Hori ba. Baina, bueno, bai hori, ez dala bukatzen, eta da purba frustrazio hori, abesti hau gainera, oza, hortzen muga zutanen, karo, horrendik ezala joan ondamen dira. Hortzen mugak zutanen, bai, gerra oso presente dago, eta gainera, daukagun input guztia, bai berrietatik eta bueno, da igual, ya ez dira berria bakarri, ya da TikTok, ya da algoritmo edo tokitan dira input oso sensazionalistak askotan, eta batzutan bista nublao egiten dut, lainotu egiten dutzu, eta esperantzak galdu egiten da, eta gu garela herri bat, eta gainera guk entzuten ditugun gauza guztiak Madriletik eta leku guztietatik entzuten ari garen gauza guztiak dira hain pentsaezinak, in Big 2026 dira oso pentsaezinak horrelako diskursoak oraindik mantentzea, bai Ayusok eta bai horrelako Ayusok eta beste jende askok, ezta? Eta orduan hortik da apur bat, eta azkenengo uste saldiak hori izaten dago, ezta? Hortzen muak zutan daudela, ez dakit nora joan, ez dakit nola esan, katea jarraitzea ezinezkoa da, niri beti izan diate etxean, katea jarraitu behar da, eta asko entzun dugu, ezta? Katea jarraitu behar da, Euskaldunon katea, ez dakit zer, eta horreri dinot, esperantza geratzen bada, bai, baina nik ez dakit esperantzarik geratzen dan, ja. Karo, bai, azkenan, ez, geroz da diluna ikusten dela guztia, hori ere. Bai. Nik galdera tegin egin ala ere, gerra hotxak eta ipatzerakoan, karo, zu bizi izan duzara azkeneko urteetan, oso toki desberdinetan. Bai. Alemanian edo Korean, albiste hauek berak nola iristen ote diren, eta nola bizi ote dituen gizarteak. Oso ezberdin, soziokulturalki oso ezberdina dira, bai Alemania eta bueno, bai Euskal Herria, Alemania eta Korea. Alemanian egia da, Berlin bezalako, bueno, bai Berlin eta bai Seul dira oso internazionalak, baina Berlin bezalako hiri baten ez zirela asko heltzen. Bueno, niri ez zitzaizkidan asko heltzen, nire ez nengoelako horrenguruan eta diskurso politikoak ziren gehiago, diskurso killerrak, norbenaren ganako diskursoak, komunitate diskursoak, agian horrelako zerbait. Igual, oin gehiago hitz egiten da gobernuari buruz eta horrela, dagoen posizio dagoelako, ez? Hori da, regresio modukoa dagoelako, eta horratera delako bebai, barne ministro ez dakitan bebai oso eskuineko pertsona bat, eta orduan nik uste horren inguruan ere hitz egiten dela gaur egun, baina ni bizi nintzenan bertan, nire ingurua eta nik asko esan du bai gainera burbuila baten bizi izan. Eta horretaz hitz egiten zan. Baina, Seulen bai hitz egiten zan askonen inguruan, gainera bertan zegoen presidentea, garai hartan ez dakit oraindik jarraitzen duen presidente honek, zan oso presidente konservadorea, eta gauza asko oso perseguidoak, oso jarraituak, ez da. Oso jarraituak. Jazartuak. Soziedade logikoki eta kulturalki itzela da, konsumismoa full, estatu batuak 2.0, baina politikoki eta sozialki nahiko atzeratuak, eraso asko, eta justo daukazu auzokide bat, orgoian, Ipar Korea dagoena presio itzela sartzen, eta nik gainera gogoratzen naiz. Existitzen da, presio hori existitzen da. Bai, existitzen da. Bien arteko, bien arteako. Bai, eta handik beldurrandia zeukaten, edo haien beldurrandiena, korearren beldurrandiena zan, klaro, eurak herri bezala, ez zirela sentitzen independiente, edo ez zirela sentitzen horrela, ze azkenean daukazu alde batetik Txina, presio itzela egiten, eta beste alde batetik estatu batuak kriston presioa egiten ere bai, orduan haiek ez ziren sentitzen nola bait, aske. Ezer egiteko, eta presidentak hartzen zituen erabakiak, eta bai Kim Jong-unek hartzen zituen erabaki guztiak, eta dena, zegoela nahiko sesgauta moduren batera alde hortatik. Eta, klaro, nik bizi izan hauen egoera izan zen, Ipar Korea presio handia sartzen Hego Koreari, eta ni behin esnatu nintzen, goizeko 6:30 alarma batekin mobilan, begiratzen dut, dana korearrez, egin hauen kaptura traduzidu nauen,
eta jartzen zauen alerta zibil edo ez dakit esaten zauen, alerta zibil edo alako zerbait, vayan todos al refugio más próximo. Loko. Urtetzen naiz kalera, pasaporte hartu ustak izertal, urtetzen naiz kalera, eta megafonetatik, digo, se acaba el mundo. Se acaba el mundo! Bertan babesera joateko, eta... Joan ginen, mundua jarraitzen zauen, bertan, ni bizi nintzen Kangnamen, eta bertan mundua jarraitzen zauen, baina ni eta nire pixukidea eta Beltran, como locas, korrikan en plan, ¿qué está pasando? Zer da pasatzen ez da izer. Eta azkena izan zen, interesatu zutela, misil bat, Ipar Koreatik, batzutan egiten dituztela horrelako simulakroak eta ere. Hori da, simulakroak eta misia botatzen dituzte uretara, baina, interesatu zuten, eta gu horrela. Claro, begira, gauza horiek. Ez horregatik esaten nola bizi den herrialde bakoitzean, eta ez, nola ikusten diren gauza. Bai, Alemanian gehiago bizi izan nuen, hori Ukrainakoa. Ukrainakoa izan zen fuertea ere, bai. Eta bertan asko hitz egin zan horren inguruan, eta beldurra handia zegoen horren inguruan. Eta, karo, dira, gauzak horrenik jarraitzen dutena. Horregatik, horregatik esaten nuen, eta Ukrainako gerra, ez esaten duzu, batean, hori dago, Alemaniak ze posizio hartzen du, nola hartzen du, Alemaniarrek nola bizi dute, beretan inbasio bat espero dute, gerra bat espero dute, ez. Esaten da oraindik ere, batek edo bestek esaten du, oraindik ere kontuz, Ramsteinekin zerbait gertatu daitekela, horko basearekin zerbait gertatu daitekela, hori zerbait... Beti dago, ez? Horregatik. Eta guri hain urrun harrapatzen gaitu zuela askoetan. Hori da. Euskal Herriak gerra handi hauek, nik ez dakit bestera bat ere ikusten ditugula uste dut, ez? Gu bizi gara posizio nahiko lasaian, ez? Baten, bai, alde hortatik. Bai. Gero batean etortzen zaigu, aldamenera, ez? Euskal Herria bertara Hilder etortzen zaigu, baina... A ver, dena dela, es que hori da asunta, o sea, nik hori dena dela posible, eta beldurra eukitza normala dala. Claro. Normala da, garai hauetan gehien bat, eta gainera hori, hain sensazionalista diren diskurso eta berriekin normala da horrelako beldurra sentitzea, baina, nik bai uste dut esperantzara egin behar dela dei bat, eta gizatasunera egin behar dela dei bat, ez daigun galdu gizatasuna. Hondamendia atzean utzita, kantua, gai berari eusten zaio, baina ja beste ikuspegi bat, eti jasun txikete egon da. Hor jasun txikete egon da, pentsatzen dut Palestina izango zela buruan zenuena. Hori da, bai, Gaza izan zen buruan eukin hauena. Bueno, justo abesti hau idatzi nauen Stanis Martinekin, dala laukatuko baju jolea, zana, eta bere letra bat da. Eta hartu nuen bere letra, esan oso letragile guaia da gainera, hartu nuen bere letra, esan nuen, ostras, Stanis, hau, erabili aldot abesti baterako, eta ziginen egiten, eta horregaitik, justo abesti honetan dago, basulinea, hori esan berren, basulinea bat badago, oso polit, berak grabatu du. Berak grabatua, hemendik musutsu bat, Staniseri. Bai, ez gainera oso apoio handia izan da niretzat diskontarako. Eta, hori, lehengo zatia berak idatzi zuen, eta estribillo berak idatzi zuen, eta oso potente iruditzen zitzaidan, gogorra egiten da zure etxe atzean, ustea indarrez, ondamendia soilik ikusten denean, eta nik hori irakurri nuena esan nuen Palestina. Osea, Gazako ume guztiak, pertsona guztiak, nik usteot, eta oihu bat baina nagoen egin horrantza, eta gero bain, hori, ez da, zubi luze hori, eta gero, bai ja hor nahi nuen benetan literalki esan nik nola ikusten duen, ez da, hankaz gora, naze Kapitolioan, misilak etengabe, milioi atzean, gertatzen ari dena, baina bai Gazan eta bai orain Libanon, orain alde guztietan. Alde guztietan, eta hau idatzen duen harinago, hau Iraneko movida guztia, baina harinago idatzen nagoen. Hor badago, kantu honek baduela, ez, ibiltzen den kantu bat dela. Badoa, ez, ibiltaria da. Gero sokak agertzen dira batean, sokak ere sartu dituzu. Bai, txelo batzu sartu ditut, bai. Eta gitarrak badute olako post-rock kutsu bat, ez? Efektuetan eta. Bai, delay handiekin daude gitarrak, gainera dira nahiko etereoak, ez da, soinu hori, tura paritare bori laukatutik ataratako kutsua bai badira horre, badaude horre erroiek argi daudenak,
Baina bai, hori nahi gendun islatu abesti honekin ez da nisek eta biok ez da, eta soinu hori ataratzen zen, naturalki, intuitiboki, ataratzen zitzaigun horrelako zerbait egitea, eta arnastu alizatea, guztan ez asko hori ibiltzen doala abestia, ez da? Osa, eske hori da ibiltaria, eta momentu dago arnastu behar duena, oso personala da bai diskoa, eta azkenean formulak ez dira, irrati formulak ez dira como tal, eta hor batzuntzako alda izan, pues que aburrido esta parte que es tal, que me quiere decir, está todo flipado. Baina san hori ideia eta intuitiboki atarazitza egun gauza bat izan zan. Eta hau da, emaitza. Gogorra egiten da, gure txeatzea, ustea indarrez, mendia soilik ikusten denean, zari begira itzarretan zure bila, gauero oroitzen naiz, zeten tristura. Munduan kazgora nazia Kapitolioan misiak etengabean milioien atzean ezkutuan zeuden ideiak kaleratu dira baina milak kailako daude kalean. Hortxe, mezuko esan duzun mezu hori, ez? Eta handitzen kopurua, hori da okerrena. Ezkutuan zeuden ideiak kaleratu dira, eski hola handa, hainbeste lehen zan, como bildurre emoten zen ikuste dotolako gauzak esatie, da, urten dire ja, hala. Bai, eta gerozetan ageriago, eta gerozetan... Beti egon direla, ez da existitzen orain, esan egiten dela. Hori da. Impunitate osoz. Hori da, horrek emoten dit, kristal. Bai, normala dena, eta horren aurrean zer, ez? Gero horren aurrean erreakzionatuz gero, ez? Erreakzionatzen duena da erreakzionarioa, ez beraiek. Hori da impresionantea, bai, eta Madrileko parlamentua da zirko bat momentu hontan be bai. Bueno, oin politikari guztaziko gara ditzen. Bai. Bueno, ematen du oina, ez da? Bai, noski ematen duela. Eta gainera hurrengo kantuan politikari bat sartzen duzulako. Ematen ez badiozu. Kantu hau oso sinpletasuneko kantu bat iruditu zait, geruz askorik ez duena, dinamika desente duena ala ere, naiz eta oso suave, oso soft, ez? Oso goxo egin da, baina dinamika desente du kantuak fijatzen baldin bazara. Bai, osea, hori nahi nauen egin, abesti honekin, ona urten zitzaidan, osea, nahi nauen hori loufia, nahi nauen sartu hori argi neukan, osea, abesti bat loufiakin joango dela, asko gustatu izan zait beti rollete hori, baina gero nahi nuen apurketak eukitzea, ez da? Osea, izatea gauza bat hori dinamikoa de bale, lofi, apurtu, break bita. Eta gero berriro etorri, eta justo egin hauenan aldaketa hori, lofitik break bitera apur bat kostau egiten da, lehengo hori, baina gero bueltatzen danean berriro horra, esan zu, vale, aquí hay algo, bai. Begira. Hor, niri goratzen dit, batean batzuetan mobilen unibertsoa, ez? Bai, pixka bat hortik doa bai. Ez dakit nik nondik askotan referentziak bilatzen eta horrela, beti zai ditut berdina, baina ez dakit, musika asko entzun eta gero saia zaitolan, como... Bai, kokatzen ez. Kokatzea, bai. Normala denez. Bueno, Pepe Mujica hemen entzuten hasi gara. Zerratik aukeratu duzu Pepe Mujica? Nik abesti hau, nik pasatu nuen depresio epoka bastante fuerte bat, eta terapian egon ostean eta dena, buruan neukan mesua esan, nik beti neukan mesua buruan esan, ezerk ez dago zentzurik. Ez teko zentzurik bizitzak, ez teko zentzurik iteotenak, ez teko zentzurik ikasten abienak, ez teko zentzurik ezerk. Hori da, azkenien, dekozun, depresio baten zauzenien, dekozun hori ez da. Eta ataraztena hortik, esaldize, izen zan, ezerk ez teko zentzurik, emoten ez totzasun bitartien. Eta emoten ez totzagun bitartien, no? Osa, gero ja, kolektibotasunera zabaltzen den gauza bat. Eta hortik hasita, eta hasi nintzen pentsatzen esan hauen, ostras, nik, honen inguruan, zeu zer nik entzun dut.
Eta hasi nintzen behiratzen, no? YouTubeen bilatzen eta bilaketak egiten no seke, eta errepende, pum, Pepe Mujikan elkarrizketa hau. Eta justo esaten da hori, no? Nola esaten da, a la vida hay que encontrarle una causa. Que la causa no tiene que ser soziedadaren aldaketa bat, edo dana dalakoa, causa izan daiteke artea, izan daiteke idaztea, izan daiteke poesia, eta negarrez hasi nintzen esan hauen. Hau zen, ez? Grande Pepe Mujika, hau zan. Bai. Begira. Bueno, nola egiten ematen ez badiozu, lotu daiteke badago inork hor kanpoanekin, ez? Tematikak ez daude urrun. Eta nik aldetu nahi nizun. Nahi gabe ere, edo inkontzienteki bada ere zure buruari, zure zilborrari begira, asko jarri zaitu esposizioak, ze azkenan esposizioa da hori eragiten duena, ez da? Guztiz. Nik horregaiti da, irakurketa bat nirea eta hori egotik askatzea guztiz. Osea, bueno, que ahora estoy hablando de mi libro más, baina, neko egola izan daitekela, baina bai, osea, azkenean nik 17 urterekin bizitzen dut, eres el puto amo de la barraka. Claro. Eta hori burura igotzen zaizu, naiz eta niri esan zidaten hasieratik, hau ez igotza burura, bizangotan ez dakizor. Eta ez zitzaizula igoko akaso, jendeak uste duen modu batean. Hau da, arrokeria eta horrelako gauzak ez, baina beste gauza da, egoa elikatu egiten dituzutelako. Hori da, asko gainera, eta nik 3 urte horietan, nik egoan neukan, oso goian, eta nik ez nuen uste nintzela larre hostia, baina bai, hori, arrokeritik ez nahi inoiz joan, baina bai uste nuela, hori, nintzela munduan silbor, osea, nintzela, bai, nola bai uste nuen nintzela el mejor. Eta horrelako zer, bai, bueno, horrelako ideiak etortzen dira. Claro, nire posizionatu zaitu zelako. Bai, nola bait hori daukadalako mezu hori denpora guztian, irakurtzen dabil denpora guztian mezu hori, entzuten denpora guztian mezu hori, eta horregaitik, amaitzen doanean eta ikusten doanean, ostras, ez ara munduan silborra, hori, hau da, osea, bai, erori arte, osea, justo hau dana da ni, bai, erori arte etzara hartu mundua ez duzula silborrea, maitatu zait, hau gainera frase hau asko, maitatu zaituzte indar handiz, baina soilik azalean, osea, bakarrik, hori, erakusten dana. Bai, eta gero ez, fokotik ateratzen zaren unean aldatu egiten da guztia. Hori da. Konturatzen zara baita ere, zuen publiko, zuk bizizan zenuen publiko bat, azten joan dela, akaso zurekin jarraitu dutela, baina gero publiko berri bat datorrela horratzean, eta horiek ez dakitela ez da denortzaren igual, ez? Claro, bai. Bai, aldaketa horiek. Aldaketa horiek, eta gehien bat hori konturatzea. Eta adin hortan, oza, 17-18 urtekin, oraindik ez daukazu garuna garatuta, bez? Osea, eta oso fuertea izan zen niretzat, hori oso fuertea izan zen niretzat, gero gehien bat konturatzea, ataratzea hortik eta kanpotik perspektibak ikustea eta esatea, ostras, haritz, osea, hau mundua ez da olakoa eta zuezara inor, amen, eta hortik egin dut. Eta berez telebistara itzultzea adidez, hori, kostatu ditzaizun? Sorpresa sartu nauen, ez nauen uste, bueltatuko nintzenik, eta ditu ninduten egiteko hau kalaska, eta posik hartu nauen egia, esan, hasieran ansiedade askokin, ze, klaro, beste punto ontatik noa ja, osea, ez noa. Mamuak berritzeko bildurra, eta ez? Bai, ez hainbeste, bueltauko da ego hori ez nauen euki hainbeste, ja beste punto batetik hasi nintzen egiten nauen lana da, niretzat, gustatzen zai gainera lan hau egitea, konsideratzen dut txarto ez doala egiten, eta ondo pasetera noa. Eta hori zan, apurbete idei, osea, orduen sorpresas hartu ninduen, baina posik sartu nintzen berriro lan hortara. Gainera sentitzen izen oso realizado. Horrek erasko balio du. Zutik darrai, hemen, tono erdiak, sintea berak ez oso berezia direlako, ez dakit mugak diren, ez dira mugak, baina estilo hortako sinte handi horiek ez irudikatzen ditugu soinuetan, naiz eta digitalak izango girela pentsatzen dudan, ez? Bai, miditik egin da. Kongak agertzen dira, kongak agertzen diren unean,
erdi 8 bitera ere gerturatzen gara, ez da, baina gerturatzen gara, gero aldaketa badator, aldaketa hortan, gaur R&B, 2000etan sortutako R&B hortaragoaz, nola baita ere, naiz eta ez den oso agerikoa, baina hor dago, hemen berriz ere jolasa, ez, de gente gainera. Bai, experimentazioa. Hasi nintzen hau udan, lehengo udan idatzi nauen, eta nahi nauen hori, bossa nova, kukate. Bossa nova, erabat, 8 biteko kasiotoneko bossa nova, hori etortze zitzaidan. Hori da, bai, ese rollo hori, eta gero nahi nuen apurtu, eta bai nahi nuen diskoan egotea, abesti bat izatea Lily Allen, izatea 2000 urteko hori ez da... Niri Destiny etortu zitzaidan. Miss Lauryn Hill, eta... Bai. R&B hori, nahi nagoen soinu hori atara, eta horregatik dauka gainera bai, dauka el punt. And it's started, any morning, hori zan Rihanna, bai. Rihanna, Bakanta bera izan dugu buruan, ados. Hori zan buruan neukana. Bai, etorri zitzaidan esan bukena, Rihanna, karo, bai. Hori da, ritmoa neukana buruan. Eta nahi nauen hori egin, basulinea, edo como linea oso buru gogor bat, azpian, zito bete, dela oso, bai, hori 2000 urteko, eta gainera, 3-4 agotzetara, holan, izatea, como, mantentzea ritmo hori, ez da, eta bajorik ez da, bajoa ez dauka, grabatu zion ez da nizek bajoa honi, baina gero erabaki nuen ez sartzea. Ja, como soy. Eta hori nahi nuen, horrela, bai, eta horrela urten zan. Mezua zutik darrai, ez dakit lehengo esan duzun esperantza hori ote den baita ere, ez azpiak bat aipatzen duzu bapatean. Bai, euskararen inguruan apur bat honintzen pentsatzen, hemen, eta aparte armola neukan buruan asko bai, zutik darrai horretxeak, apur bat nire identidade berri hau, esplikatzea zer dan, ez da? Pareta zarren atzean ustuta dauen arren, hor dago nire hogea, hor dago nire harima, hor dago nire sentimendu guztia, eta naiz eta kanpotik datozen zarata guztiak euki, noizbait zazpiak bat izan ziren, noizbait kate hori egia zan, eta agian oraindik badago esperantza hori izatekoa. Begira, eta horrela, musikatu duzu. Hor nahikoa, ez, evidentea da esan dugu kantu horren. Gainera aldaketa badago mezuarena, lehen zan, kateanik ez dakit jarraitu aldodan, eta hemen da, alegintzen dira haiek etetzen katea, ez? Claro. Bai. Begira, bueno, hori ere sartu diogu honi, eta bueno, aurrera. Segitzeko moduan bagaudez, oraindik ere kantu batzu geratzen dira, eta esperimentalena guztiz, nintzako, hau da, orainean, pixka bat, ez dakit, depresio momentu hori edo antxetatea, zer daude antxetatea lorazet, estimulu pila bat, dantza askabide bezala. Gauza pila bat txartzen dituzu, bit xelebre honekin, bita oso xelebrea da. Bai. A ber, hau, nik asko neukan buruan bizi izan dudana dantzalekuetan, oza, dantzalekuetan, bai. Eta, bueno, hor dago, kalekumez bete zaitetxea, afterrak nola bait, eta, claro, ni herriko mutila izan, eta de repente Madrilgoain beste jende ikustea, ez dakiz zer, toaz modernas, eta horrela, ni antxitate punto bat ere ematen zidan olako momentuek. Aldaketak, bai, baina, bueno, nolabait bai nahi nauen, mesua da hori, osea, dantzalekuak niretzat ez direla izan, osea, niretzat beti izan direla, askatasun leku bat, dantzan egiteko, experimentatzeko, eta
nik uste hori dala mezu hori. Ez dala ezer gehiago topatzen, eta komunitateak ez duela ezer gehiago topatzen dantzalekuetan, maske dantzan egitea eta musikara konektatzea. Bai, eta hori garrantzitsu izaten da. Ze askotan ahaztu egiten zaigu hori, eta ez zuk esaten duzuna, beste gauza batzuetara joaten gara, dantzalekuetara, eta kaso... Bai, baina mengo kultura da hori ere bai, eta hori onartu behar dugu ere bai. Osa, azkenean hemen urtetzen gara jaira hitz egitera, edo sozializatzera, edo dena dalakoa, eta beste leku batzutan, beste leku batzutan dira super militanteak, dantzalekua, eta nahi badozu zerbait esan, joan zaitez kanpoko tabernara, edo dena dalakoa. Utzigu bakean, ez da? Ba, hori da, baina hemen, hori ere onartu behar da. Ni naizta batzutan izan nahiko horrelakoa gauza horiekin, ez da? Uste dut, denborarekin ikasi dut ere bai, hori onartu behar dela, eta nola baite, hasta puntu bateraino onartu behar da. Dantzalekoa da, dantzan egiteko. Hori bai nahi dut esan. Bai, hori ere argiera da bila, ez da? Hori da. Zertarako dantzalekoa, bai. Biteak badu oinarri, ez dakit, nonbaitetik dator ideia, edo besterik gabe horrela sortu zen, ze... Esan, nik ez dut ez generorik, ez zer ikusten hemen. Bai, hau da esperimentalena, Ez, holan etorri zan. Hasi nintzen jolasten sinte ritmiko batzukin, eta neukan buruan hori barritmo ezatun, tuka, tuka. Dos. Hasi nintzen pentsatzen, eta hortik atara zan, bai. Osea, bai, ez nauen euki ezer buruan. Gero agian, amendik eta denbora batera esango, justo hau zan, baina momentuan behintzat, ez dagoela horrelako konturik. Bueno, zure ondoan, pop argitxu bat, bapatean. Bai, ja normalizatzen goaz. Normalizatzen goaz. Ez dakit, ala den, maitasun kantu bat den, ez den, nik maitasun ere zerki bezala ulertuko dela jendeak ulertzen dut. Bai, maitasun kantua da diskoko maitasun kantua. Eta horrela nahi nuen egin, Ados. Bai. Eta da apur bat bai beldurroiek, ez da, erlazio baten zaudenean, dauden beldurroiek ere bai islatu nahi nituen, oza, ez nagoen izatea bez oso pastelosoa. Claro. Naiz eta den, nahiko pastelosoa dana, bestia. Bai, horretik esaten nuen, ez dakit dala zure asmo hori zen edo ez, baina jendeak hortik ulertuko dela bai. Bai, eta nahi nuen horrelako abesti bat egin, maitasun historio bat kontatu, bere beldur guztiekin, baina bere gauza on guztiekin ere bai, eta batzutan sentimendu hori daukazula. Pertsona batekin, naiz eta beldurra eukin, nahi dauzula pertsona horrekin, egon denbora osoan. Kantu hau, akaso STR estapan kokatuko genuk, ez da? Bai, hori da. Ez zure etapetan, ez? STR etapan, ez da? Hori da, bai, maitasuna, hemen daukat tatu hauta gainera justo, bihotze apurtua, eta bai, horti dator, bai, STR-en etapa hortati dator, bai. Entzengo du, zati bat. Goiko ahotsa zure da baita ere, ez da? Bai. Goiko ahots hori egitea kostatzen? Edo nahiko errazateratzen zaizu erdi falsete horretan aritzea? Ba, ondo, hor, bai, errez, ahora puede parecer un flipado. Ez, baina, bai, erraztasuna duzu. Bai, nahiko
heltzen naiz gauza horietara, eta falseteak egitea beti gustatu izan zait, eta bai. Bai, gero gainera sartzen diozu efektua, eta horrek ere... Hori da, autotunak gainera oso erreza da, naiz eta ez egin hori nota justoa, ja egite hotzu, bai. Bai, hau ere, bada pixka bat ola nostalgiko musika aldetik diot, pixka bat berez ere, ez? Bai, kutsu nostalgiko dauka total. Bai, badu erabat. Eta, bueno, egiten duzu, maitasun kantu klasiko bat, zure ondoan, eta atzetik, maitasun kantu apurtzaileago bat. Hori da. Ez? Nola ere, organikotasuna du, ze pianoak ematen dio organikotasun guzti hori. Pianoak denak digitala dira, ez da? Bai, dana dira media. Bai. Plugina naizen ona topatzen kostatu ditzaizun edo, ez? Ze oso organikoa du soinua, Bai, egon nintzen gainera denpora asko interneten bilatzen horrelako zerbait zen nahi nuen hori, oso gruferoa da gainera hau. Hori da, nahi nuen, gauza jasero bat, eske neukan letrarako gainera, letra asko dala, claro. Metrika sartzea oso zaila zan, eta orduan nahi nauen hori, piano oso jasero bat, que sonara hori, grand piano, piano kola batera, eta zaila, bilatzea justo, Abletone baduzka gauza oso politak, eta baduzka instrumento oso digital oso guaiak, baina bai hau bilatzea gostatu zitzaidan. Bai, ez da bat ez soinu oso espezifikoa bilatu bertzen, ez da gran piano bat, nola esaten da, oihartzunarekin, eta hor gauza disimulatzen direla, ez oso moztua da, eta... Hori da, oso zikua, eta gero bai, egin behar izan izkion, eske, normalean daukate olako instrumento digital hauek, media hauek dauzkate nahiko kola eukitzen dabe. Bai, hori da. Justo gran pianoek eukitzen dabe nahiko kola. Eta orduan moztu izan berri izan izkion nahiko, gero daude txopeatuta be bai. Gainera editatu egin behar. Editatu egin behar izan dituen, egiten zauen kola. Claro, kolak egiten telako. Kink egiteko, me kostaba. Bueno, mutil lagun, deitzen da kantua, hemen askok esango du. Benetako historioa da? Bai. Eta kontatzea erreza izan zaizu? Ez, bat ere ez. Osea, urten zitzaidan frum, gauza hori. Entzun nauen Lili Allenen disko berria, asko gustatu zaidala, eta inspirazio bezala hartu nuen hori, beran letrak ziren oso aurpegira, dira letra batzuk, ostras, nola idatzi dezake norbaitek horrela, hain literalki gauza bat, eta ondo geratzea gainera. Hori da bere marketako bat. Claro, eta hartu nauen hori referentzi moduan, eta esan nauen, daukat oraindik historio bat kontatzeko, aberre egiten dudan, eta hartu nauen, hasi nintzen idazten, eta pun, idatzi, gainera esan nauen, bai, idatziko berak egiten dauen moduan, nolan, luze eta pentsatu gabe asko metrikan edo horrela, Eta hau da benetako historio bat, gero gainera pertsona, eske hau erakutsi nion nire lagun bati, bainati Euskal Boiri erakutsi nion, eta esan nion nori buruzen eta guztia, eta bainatek esaten dit, baina hau, badaki berak. Hori ja galdera asko egingo duena, claro. Eta nik esan nion, ez. Eta esaten dit, agian erakutsi behar diozu, ezta? Eta bai, responsabilidadetik, ez da? Azken baten hori errua bihurtu da responsabilidadea gaur egun. Eta osartu zinen. Eta osartu nintzen, eta erakutsi nion, eta nik ez dauen espero, baina biok amaitu gendun negar bat. Bueno, ni ja, lehengo letra sonau zauenetik, ni ja negar bat, Madalena bat bezala, eta bera ere bai berdi, baina gero eman ginen besarka handi bat, eta barkatu ginen berriro, eta erregendun hor zigarrotxo bat, eta ja izan zen, ya está. Bai. Bueno, zerbaitetarako bali izan du, ez? Bake hori, ez? Nola bake sentsazio hori izateko. Eta musikaki, gisa honetara gainera. Sentitu nuen zugan behin betikoa nahitasuna, baina ez dakit jendea irakurtzen, eta hori nire errua izan zen, lastan bat egiten badidate, betiko dela uste dudalako, irrifar batekin laguntzen badidate, betiko dela uste dut. Zu eta biok, bai lagunak ginen, lagun minak ginen, mindu ziren bilagun.
Claro, konturatzen zara hor tartean nola erritmoare aldatzen den, eta tunpa hori, eta ez? Bai, hori da dinamika aldaketa, hori bestean dagoen bezala, hori low fitik eta horra, hemen bai badaude, oza, asko egin dut hori, azkenean drum loopekin egiten dudan eslan, askotan, hori, dinamika aldaketa batzuk, oso buru gogor edo aspergarri geratzen zitzaidan. Bai, bueno, eta hor dinamika aldaketa hori daude, eta fin gainera. Hor interesgarria diren gauzak. Bai, eta hor gainera, nahi dauen antzat, aztertu gehiago badaude easter-eggak eta horrela, pa que quiera. Entzuteko. Bai, hor ja ekoizpen kontuak eta sartzen direnean, eta hor, fijatu, eta hori hainbat kontu. Bueno, txakurran partia, sartu duzu Txomin Artolaren kantu hau, Maritxu Norazu azetik hasita. Bai. Galdera da, zergatik hasten zaren Maritxu Norazu azetik? Alandalako, literal alandalako, hasi nintzelako gitarra lantan, no sé qué, no sé qué. Behar nauen bebai, bakizu lehen zelan emoten zan sorbete bat janari artean. Bai, hori bertzen nuen. Behar nauen. Eta Maritxu Norazu iruditzen zitzaidan, perfectoa hori egiteko. Oso Jeff Buckleyano gitarra hori... Hori da, orduan, bai, eta orduan nahi nuen hori, sorbetea, eta gero arraina, ez da, edo nadelakoa. Gitarra protagonista, kasi hemen. Basu organikoa da, kasu honetan? Bai, hor daukadan basua, justo. Begira, bai, ikusi. Ze basu organikoa iruditu zait hemen kasu honetan nahiko garbi eta horregatik aldatzen nuen. Baina galdera principala da. Zuk txakurrek izan duzin joiz? Bai, betidanik, txikitatik beti ni txakurrekin jaio eta ezi izan naiz, orduan niri abesti hau jartzen didate txikian nintzen jarri zidaten abesti hau. Bai, da hori, da trauma bat, kanta hau. Da trauma bat, total. Da, kantu oso ederra. Oso ederra, bai. Baina, azken bertxora iristen zarenean, badator trauma. Beti dator gainera, ez da desagertzen. Txakurra izan badima duzu etxean, eta badima dakizu txakurra zer den, esan duzu, jode, ez dintzen nuen epikan utzi. Gara gainera entzuten duzun bakoitzan dator trauma, Bai, badakizu badatorrela gainera, eta esan duzu, joder, baina, zergatik, zer necesidade, da, pixka bat, Leoi Erregearen pelikula, badakizu badatorrela, baina, zergatik, zer necesidade dago, bai, ikusten duzu, eta berdin erortzen zara, eta... Bai, guztiz, bai, baina, Txomin Artolan abestia niri txikitatik heldu zitzaidan, bueno, nik uste entzun, honekin hasi garen dan hori, eta txakurreuki dugun dan hori, pues bueno, markau digula abesti honek, nolabait, eta beti gustatu izan zaidan abesti bat da, eta nahi nauen egin cover bat bai diskorako, nengoen hau eta Itoizen artean, eta azkenean hau sartu nuen, Itoizena bai, eta hori, baina bai ja nahi nuen aldatu ja azkeneko zatira esplosiotik ja aldatu azkenengo zatira, izatea azkenengo hiru abestiak intimoagoak, nire erro gitarrakin kantautore gisa hori da, bai, horra zezu horrela zizinen, gitarra bat eta zu bai, holan da horrela izan zezure lehen da biziko agerpen publikoa literal. Nik horretik gogoan dut, Izarrakalean, ato. Zure txapela hori inozetzen guaztuko. Sombrero hori zebizaztuko. Ikoniko. Bai, izan zen. Hau, nondik atera da? Begira, ez? Eta hortik, bide hau egiteraino, eta hori ez da erreza. Gauza horra gertzat, ez da bide hori egitea. Azten banaiz, da pixkat hori gainera, kantu organikoa, akustikoa, kasik bonus track bat dirudi, ez? Jota dagoen moduagatik eta duen soinagatik, naiz da gero datorren kantuak beste giro bat duen. Zure bizitzaren kronika laburtu bat dela esan dezakegu? Hori da. Da hori, da guztiz hori. Aber bilatzen duan, lehengo egunean irakurketa oso polit bat egin zidaten. Begira. Nire osabak egin zidan gainera. Eta, momentua badaukago. Bai, noski. Diskoaren bezbarria, tal. Eskin, nire osaba gainera ondo idazten da.
Bai, hori da, osea, azten banaiz ere ezin duta aztu. Eta hori da azkenean nik nahi nagoen egin. Eta badaude hor, hasierako bi bertsoak dira memori inposatuak. Osea, nik ez dauzkadan memoriak, baina dira nire gurasoek azkenean eman dizkidaten memoriak, zen niri txikitan jartzen zizkidaten olako tresna batzuk hanketan zuzentzeko hankak. Bakizu hori Forrest Gumpen... Bai, erabat ikusi nuen, irudi hori ikusten nuen, bai. Erabiltzen zirela, eta... Bai, erabiltzen ziren, bai, eta gainera nire guasoak orain izaten diate. Gainera ez dakit zergaitik, azkenean ez dakit onik edo txarrik edo egiten zuten zerbait edo danadalakoa batek daki. Baina batzu tokatzen zitzaizuen. Bai, eta guraso zeukaten tortura teknika bezala, eta gauero erabili behar nituen nik gaueko zapatak deitzen nituen, eta gainera horita gero ezin nahuela egin lorik, horiek erabili barik. Eta hortik aurrera ja badira nik ditudan oroitzapenak, eta nahi nuen nire bizitzako etapa bakoitza bertso baten sartu. Eta hor daude, bertsoz bertso, bueno, entzun, eta kontatzekoak, ez? Ze hainbat eta hainbat gauza daude, eta, bueno, jendeak ikusiko ditu gainera, etapa batzuk ja, jendeak ere ezagutuko dituenak. Claro. Ze batzuk ez, baina beste batzuk ja ezagunagoak dira, ez? Baina bai, laugarren bertsotik aurrera agian, bai sartzen dela, bai. Bostarren bertsotik edo. Ezagutu daiteke, ez? Hortik aurrerako aritz ezagutu daiteke, aritz izan daiteke. Bueno, bukatzen da solilokio, zuk asmatuko hitz bat da... Perro, no sé, esa es la cuestión. Hori da solilokio bat. Begira, ez, nik nekien hori. Hemen ikusten ditudana dira Koreako zalantzak. Bai, gainera abesti hau idatzi eta grabatu nuen, bertan, Seulen grabatu nuen, nire mobilarekin grabatu nuen, eta horregatik dauka soinu hori gainera. Bandlabekin esan duzu, ez? Bandlabekin, gainera da type beat bat, Mac Miller type beat, eta sartu nuen hor dago gainera, ur marka bat dago, gainera, ez naiz ez izkutatzen, hori horrela sartu nuen, egi bat delako ere bai, eta hau da niretzat bonustraka, hau da. Eta hau nengoen sartu ala ez sartu, pentsatzen. Eta azkenan esan nagoen begira sartuko dut, ze badaude pare bat esaldi, pare bat gauza, eta gero amaierako mezu hori nire lagun batek bidaltzen didana, diskoa izteko politak iruditzen zaizkidanak. Bueno, diskoa, entzungo da, horren kantu, atzetik utziko dugulako, baina diskoa edizio fisikorik badu, izango du? Ez dut uste egongo da nik dirua da horregatik galdetzen nuen gustatuko litzai dake, vinilotxu bat edo ataratzea, baina ez dakit nik posible izango da. Agian etorkizunean bai, cuando esté más pastado edo batek daki, hori batek daki. Eta gero ez dakidana, hauekin kontzerturik emateko asmorek baute duzun. Nabil kontzertua prestatzen orain, hori da beldurrandia mandian goza, ze, karo, bakarrik noa. Joango nahi seguramente Stanisekin bajo jole bezala, eta Lander Camposekin bateri jole bezala. Bai, hor, beste gunean ja harrapatu nituen, eta igo guta no seke, vale. Eta orduan orain nabil pentsatzen nola egin ze gauza asko joango dira... disparatuta. Hori da, disparatuta joango dira gauza asko, gehienak, baina orain nabil hori, egiten aldaketa hori. Baina bakarrik noan ez ere bai, ezberdina da, ez da kontzertua bilatzerako orduan, orduan oraindik ez daukat oso argi. Etorriko da, baina ez daukat oraindik argi. Bueno, bestela bitartean, bilatu, armola, idatzi oso, eta proposamenak egin. Hemen azkenan proposamena jasot izaten da aurrera egiteko askotan, ez? Zuk zalantza duzunan batek bultza egiten bazaitu, dena aldatzen da. Benetan, aritz, behon dizula, egindako lanagatik. Eta orain, besterik ez bada segi sortzen, eta esan duzu moduan. Bakarrik baldin badere eta atera behar baldin badituzu, guk eskartuko ditugu entzule bezala ziur. Ni jarraituko, eta badatoz gehiago, ja grabatu ditut beste pare bat, badatoz bidean datoz beste gehiago, orain, ja labean sartuta daude, ja solo hay que sacar, Oso, no. Mila esker. Bai, zuri, Iker, benetan, mila esker, ikitza gaitik.
eskualde txiki baten jaio naiz, familia larregi handi baten, norman sartzea kostatu egin zait, hortan lan asko egin dudan arren, orain zeren zaude haritz, ispiluan ez da erantzunik, zoriontasun bila zabiz. Zure mundua eraiki behar baduzu, zer inporta du zer pentsatzen duten, gauzak ongi egiten hasten bazara, eskerrapetik egongo dira hemen. Ez dut onartuko jasan ezingo dudana, ez dut onartuko belarriak estaliz pasako dut dana. Zer egingo dugu hau hobetzeko, eman alba dezaket zerbait esan, mesedez gehiago ezin dudalako. Tristura honekin bizi ezin, noean goxo hainbat nekarzotin, jangabe pasako dut gaur ere, beste zerbaitetan pentsatzen, disoziatzen, ez gabetzen, disoziatzen, ez gabetzen. Onartu arte azkenean onagoen, eta orain zeren zaude haritz, ispiluan ez da erantzunik, zoriontasun bila zabiz. Aritz, ontsa ikusiot Instagrameko mensajia. Ba hori, ni bebai asteleni joango naiz Bilbotik, da zu bebai joango zara Koreara. Orduan, ba hori, dana esan dago, bakizu, plazer bat izan da. Mi esker dana itxik, todo es sintética, todos los buenos momentos que hemos pasado. Recuperado, estate para ti ahora, deja todo y estate para ti, que le den por culo al mundo, tú estate bien y luego ya los demás estarán bien. Galiz, bakitz ez dutela esan bidez de yo, o sea, me han dado, qué guapo, y a ver si montas un sintética en Corea o qué. Qué locos, la liamos parda por ahí en Corea o qué. Nah, que al fin vamos todos por la cárcel, tú mejor. Vale, Mauri. Zeo zer Bilbozu, bakizu hemen nabala, deitxu, gure zuna, bale? Hori, sorte hon, etapa barri zan, da hori, ikusiko gara